Bi talde horien arteko hori pixka bat aurrez aurre egote horrek Pasai aldetik ez du galdu arraunak, baina bai herri alde batekoak edo bestekoak, ez? Ontzi batetik gorako aldeak Getariak Pasai Donibane Kostaperi 4 segundo une honetan txe, ea zer dioten San Juandarrek, Xavier? Hala, xeda, Maixabel Diago, Kostapeko ordezkaria delegatua, arratsaldeon lehenengo. Arratsaldeon. Bueno, alde batetik, zuk aurten asteburuta behintzat beste konpainia bat izango duzu, ez? Iaz lehen mailakoekin, gaur hemendik aurrera jendea ezagutzen delegatuak eta. Bai, hoxen jende berria ezagutzen, baina, pentsatzen dut nahiko binepen orain arte izan ditugun reuniotan eta nahiko ondo konpontu gea eta nahiko jende onakin aurkituko nora zela. Pentsatzen dut, Kostape bezalako klub batentzat gogorra izango dela hau, ez? Urte gogor samarra? Hombre, orain ez. Izan zan gogorra joan dan urtean, jetxi ginen ian orduan, pixka bat jabetu arte egoera berri horrekin, baino hoan ez ja onartuta daukagu eta jendia oso kontento eta gogotsu dago lanian eta hola segitzen dugu. Xabel, jetxi berriaren helburua beti izaten da edo igotzea, berriz igotzea, ez? Momentuz lehenengo estropadan ikusi dugu Getaria oso indartsu, zueko bere atzetik, berain atzetik, bigarren postuan, ez? Bai, traineretan ikusi da nahiko parekatuta ibili gehala bilek eta nik pentsatzen dut traineretan ere ala izango dela. Eta igotzeko kontu hori, gure helburua da orain hasi gea gogotsu eta konten eta horrela bukatzea eta bide batez, jende gaztea, pixka bat zoritzen joatea. Eta igotzeko kontu hori, igotzeko asmoa daukagu, baina ikusiko dugu zatekanen zaila izango da. Gestea erresa izaten da, baina geho zaila pausu hori nahiko latza izango da, eta ikusko dugu, Eskerrik asko, Maixabel. Juanan, beste hautagai bat, hautagai asko igotzeko. Bai, ala da bai, urak jarriko du bakoitza bere tokian, eta une honetan, uretan Getaria Pasai Donibane baino gehiago da, 5 segundo bai, berehala izango dira bigarren ziabogan Getariarrak aurreneko tokian, ez dira urruti San Juandarrak, asko zere atzerago hori bai, Santurtziko Sotera, eta Hondarribia. Getariak oraintxe denbora, 9 minutu eta 51 segundo Getariak, San Juandarrak 9 minutu eta 56 segundotan dira, beraz, ia 5 segundora, eta bi ontzi hauek, bigarren txandan Kaikuk egin duen denbora erraz hobetu dute. 3. tokirako leian, Santurtzi da 3. maniobra itxia Santurtzik, 10 minutu eta 6 segundo Santurtzik, 2 segundo gehiago Hondarribia 10 minutu eta 8 segundo. Honen bestez, behin-behineko sailkapena, bigarren ziaboga egin ondoren, Getari aurreneko tokian, 9 minutu eta 51 segundo, 5 segundo eskasera Pasai Donibane bigarren, eta 10 segundora 3. tokian Kaiku. Beraz, esperantza guztiarekin Getariako esperantza, bandera bertaraino eramango dutelakoan Getariarrak. 3. luzea hori zaila izaten da, baina hor ikusi berra dagoeneko bigarren ziabo horretan 10 segundo daukate benaldea Getariarraketan, ikusi dut horrei ez ustekoa gertatzea oso zaila izango da, Getariak hori denbora horren jabetzan egongo dira, hori jakingo dute, eta pixka dienak eta ez dienak eman geratzen dien bi luze hauetan, eta aukera handia dituzte gaurko Errioxako bandera hau, 11. hau, Getari aldera eramateko, ez, eta zer robetago denboraldia irabaziz astea, ez, izan Getariak mutrikoko estropadan 4. egitea lortuzula, eta zerbait da, ez, pixka bat heldu zirela abizotxo batzuk emanez, taldea neiko ondo zegoela, ez, bestalde berriro Pasai Donibanek 9. egintzun, eta pixka bat ikusten da gaurko estropadan, orain artekotako parekotasun pixka bat badagola, ez. Xabier Andueza, aurrera. Hementxe da gurekin
Santurtziko soterako delegatua Jose Antonio Esposito, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, ari gara komentatzen, lehen ezustekoa Kaikuk eman duela, bere txanda irabazi, hor lehian dabilela, Getaria eta Pasaido Nibanekoen zenbakiekin, Santurtzi sotera, beste historiko handi bat, nun dago, nola dago? Pues momentu honetan ez dakik non gauden, pasaden astean amaitu genuen hori Banko Mugikorrarekin eta hau izango da gure lehenengo estropada eta hemendik aurrera ikusiko dugu non egongo garen. Kae ligan zaudete, hemen batzuk batemati egingo da, beste batzuk jetxi, beraz, zuek aurreden moraldian esango genuke, edo lehenengo proba da gaurkoa, nun ikusten duzue? Hemendik aurrera ikusiko dugu noski, baina zer esperantza duzue? Gure asma da lehenengo bozen artean egotea, baina momentu honetan hemen ikusten garena pues, ez gaude nondo gatuta. Bueno, espero dugu pizkanaka igotzea. Gaur ikusten ari zaren estropada honetan, zein da zuretzako sorpresarik handiena, no? Pues niretzak Kaiku izan da. Zenuen hori nahiko tipulazio veterano dauka, baina badakigu nor dagoen haien aginduetan, eta orduan niretzak, ezuste handia. Ezustea eta ez dakit, sotera eta Kaikuren artean hor ezkerraldeko, ez dakit, pike pixkate izango da zuentzako, lan gehiago egiteko, Kaiku aurrean da biela ikusita? Bueno, beti auzokoa aurrean ikustea, pues ez inori ez daigu gustatzen, baina beste alde batetik ona da giroa igotzeko. Eta batez ere inguruko taldeak mai handiago izaten. Hala, eskerrik asko. Bosgarren edo aurreneko bost lekuetan ibiltzeko itxaropenarekin Santurtzikoak oraingoz 8. dira eta leia polita Getaria eta Pasaido Nibaneren artean 5 segundoren mugan ibili dira, orain hortxe dabiltza 4 segundora eta San Juan darrak ondo eusten Getariarrei. Beti ere aurrean Getariako esperantza